Bueno, baliabide bat da formakuntza hau, ez? Azkenean erleboaren asuntoa bai da arazo bat ofizio honetan eta beste askotan, eta hau da baliabide bat gehiago, lehenagotik harremana izan ez dutenak, baino beraien bidea hemendik ikusi nahi duten horik, lehen murgiltze bat egin dezaten eta besteak, ez? Benetan bide honetatik jarraitu nahi dutenak, igual etxetik datorkielako, pixka bat garatzen joan ditezen eta berriz ere urtean reafirmatu ditezen. Aurten 12 dauzkagu, 8 gizonezko eta 4 emakumezko, erdia baino gehiago praktika dira, baserritan egiten dituzten praktikak, baserritarrek jasotzen dituzte beraien etxetan eta erakusten diete, eta beste erdiak dira hemen Gomiztegin aurrera eramaten den teoria saioak. Oso gustura egon naiz, lan eskaintza handiak etorri zaizkit orain, eta bueno, jende ona eta asko ikasi dut.